munduak guztiontzat beharko luke. Volunta, Bizkaiko boluntariotza eta parte hartzerako agentzia. Hanik patakon topatu du herriko plazan. Ezagutzen ez duen emakume dotore batekin dago. Baina, nor da? Ura patakon da? Baina zeinekin dago? Zein da emakume hori? Senideren bat izango ote da? Sekula ez dit senide horri buruz hitz egin. Arratsaldeon bikote, zertan ari zarete? Hemen, lasai, arratsalde pasa. Kaixo neskato, txurro bat nahi? Senideak zarete? Ez lagunak gara, astean bitan joaten nahi zarren egoitzara, pakitari bisita egitera. Eguraldi ona badago, kalean egiten dugu bueltaska, eta txarrarekin egoitzan geratzen gara karta jokoan. Eta ia beti, nik irabazten dut. Lagunak, aspaldiko lagunak, ez da ala? Ez, duela gutxi ezagutu genuen elkar. Voluntario nabil, bisita gutxitxo dituzten adinekoak bisitatzen, eta horrela ezagutu nuen Pakita. Ados, lan bat bezala da. Zuk Pakita ateratzen duzu paseatzera, eta berak ordaindu egiten dizu. Ez, nik ez diot ordaintzen. Tarteka txurro batzuk erosi, eta patakon zoriontsu da horrela. Ederra trepontzia. Eta edonor izan aldaiteke voluntario. Voluntario lana ez da ordaintzen. Nik dudan denboratik pixka bat Pakitari eskaintzen diot. Gainera, berari baino mesede handiagoa egiten didaten niri arratsalde pasa eder hauek. Laguntzeko gogoa daukan edonor izan daiteke voluntario. Izan ere, milaka voluntario daude, ingurumena, kirola, aisialdia, bazterketa soziala, eta beste zenbait esparruan parte hartzen. Voluntarioa besteak laguntzen hasten da, eta azkenean bera da onuradun nagusia. Ni Pakitari konpainia egitekotan hasi nintzen, eta orain berak askoz gehiago gozatzen nau. Enuen asko pentsatzen bakarrik geratuko nintzenik bizitzan. Baina gauza bat eta beste, etxekorik gabe geratu naiz. Orain patakon etxekoa da niretzat. Patakon, miresten zaitut. Harritu egin nauzu. Enuen uste horrelako gauza politak egiteko gai zinenik. Denok gara gai voluntario lanak egiteko, inguratzen gaituen mundua hobea egiteko. Zuek gazteok, etzarete konformatu behar mundua horrela dela pentsatzen. Gauza asko egin ditzakegu hobetzeko, aldatzeko. Urte batzuk ditugunok badakigu mundua aldatzeko motore indartsuena jendea dela. Egia da hori. Zenbat borroka ez ote ditugun egin gaztetan. Beti herritarrak elkarren ondoan, elkarrekin indarra eginez. Orain Pakitak behar du laguntza, eta laster, seguru aski, nik beharko dut. Gustatuko litzaidake elkartasun sarea josten jarraitzea, nik ere zeinek lagundu izan dezadan. Ez izan zalantzarik patakon, gaur bertan gerturatuko naiz voluntara. Ea zertan lagundu dezakedan. Salto musua